Bueno, nik holan globalki ikusike, ze parte hartzen eban, ganera egon nintzen idazkari euban, eta nik jasotzen ebazen aktak, eta igual aukin poliziak edo ustazen registro baten etxien, Matiasen indarreko greba korroiluaz, kendu uzkuen Arimaraino. Eta erosten dokumentazio guztien aukena, Kastoletako eta ez duztien ezer bueltatu. Eta gero karpetan baten agertu eta zen hartan batzuk eta zeo gelditzea eta baina hori. Baina momentu baten bai. Orduen nik bizi zen eban gainera oso hori PNV eta Kastolan arrakasta momentu baten hor 75, 15 arrakasta indarra, pila bat indarra hartu eben Kastolak eta hori. Eta ni parte hartzen eban Eubako zerien eta hor zelako eztabaidak izan gendu zen beste Kastolie Bilbokue Laurokoaz, Lauroko, baina zelako pertsona jatorrak, langileek, zenbat bierrein dauen jentiek, hor Joseba Arrieta bat. Eta PNV-ko esan Joseba Arrieta, baina esan PNV-ko tipo jatorra, eta berak oso argi eukan, beraz Santutxuko Ikastolako esan, baina meritu eukien horre pertsonok, eurek nahiz eta eukin ideologia berak ulertze ban gazte gentiai, ez dakiz zer, eta konflikto pilo baten zelako indarra atara eben eta hori. Eta gero Algorta inguruko gentie, gero bapatien hori, etako eziela. Nik guraso moduen ezagutu eta gero eta kuek moduen detenidute eta erbestien agon ziren. Kapoten ginen bizitan. Baina euskeraren txaz ez? Eta euskeraren txat, movimentu hori, nik uste dut hori aukera emon jaten, gentiai, euskarazko irakaskuntzan ikasteko, ze ordura arte, pentsaixu, eskola publikoen 85 edo 6, iruenez, D eredue, ipin izan, esan gotzut, 87 edo. Legea da idiota nahi, 83ko. Lege, euskararen legea da. Baina gero praktikan publikoen hori. Ni jortan egon nintzen nien, Durangon ez hauen onio D eredurik, Ni jortan egon nintzen nien, Durango ni badakin noz jarri izan D eredua. Nik aliago nintzen ni jortara eta Durangoko mizien gizenak. Ez dago ikustie baino, momentu honetan literatura. Ni harritxute galditzena, zema liburu eiken da, zema jentek idazten dauen, eta zelako gauzak idazten da, besan.